Labiorriga bandera. Hasierako txampa, Meira, Zumaia, Tiran eta Arkote. Arkote mugitu ere ez da egin, denboraldia hasi zenetik, estropada guztietan 12. tokian selkatu da. Gora bera geixiago izan du Meirak. Zumaiak nahikoa txukun ekin zion denboraldiari, baina azken jardunaldi hauetan apurren bat behera Alejandro Costa eta Jose Luis Mazeiren tokian. Hiru aldaketa Erietxe beraz, Meirakoak biharko estropada egin eta etxera itzuliko dira, ez dira hemen geratuko, Tiranekoak bai, Donostiako estropadako sailkatze estropada ostegunean izango dute. Mariola Sagasti, Luxiak ere aldaketa askotxo egin ditu. Xabier Izagirre da gaur patroi, San Pedroen Jokin Gijarro aritu zen, eta gainerakoan leku aldaketak direla eta ez direla, estriborreko banda oso osoa aldatu du Luxiak. Eta laugarren kalean, azkenik Arkotekoak dagoeneko Tiran aurre hartuta da, 3 segundora Zumaia, Arkote laura, Meira 4 segundora. Oiduen eran Arkote ere bera geratu da lehorrean, eta Ibon Herrero da gaur aurrekoa, Plentzitarra ontzian. 4 segundora Zumaia dagoeneko nahiko aldea badu Tiranek, hau hasi baino ez da egin, eta pentsa ia baserri bi ontziko aldea Zumaiarekiko. Tiranek lehen esan dut asko azten ari den traineru hause dela, entrenatzaile berria, Fran González edutzi ondoren, aldaketak bai, beste traineru batzutan ikusi dugu, aldaketa horiek askotan uste baino kaltegarriagoak edo izan litezkela, edo mesederako askotan ez behintzat, eta kasu honetan, bizkana azten, eta begira, Tiran oso maila honean iristen ari da, denboraldiaren bukaerara, ostegunen ikusiko dugu, iaz ez usteko eman zuten, eta bai, aurten helburu hori dute dudarik gabe, ez, esan denboraldian hasieran hortzirela 10. 11. egiteare lortu zutela, eta alderantzia aste bukaera hontan ikusten da Goruntz datorren taldea dela, ez? Hondarrabiko estropadan 7. egin zuten, Pasaian San Pedrokoan ere 7. Pentsatu Zumaiari eta aurre hartuz, eta gaurre bide horretatik, ez? Lehenengo luze horretan, eta Brankak dagoeneko ja bere arerio guztia 6-7 segundo beren alde asko esateko da lehenengo luzean, eta Tiran izugarrizko estropada egiten ari dela, eta denboraldi puntu honetan gorakada handia egin dula, ez? Orain ikusten dugu irudietan ziaboga ematen lehenengo dela 3. kaletik, ez? Alde handiak bai Tiranek, lehenengo ziaboga eginda, 5 minutu eta 13 segundo Tiranek. Bigarren tokirako leian parez pare, tosta dira Meira eta Zumaia. Meira apurren bat aurretik, baina dagoeneko ia 7 segundora da Meira, atera kontuak. Zumaia 7 segundo pasatxora, eta Arkote ez da urruti, Arkotek ere 7 segundo pasa galdu ditu, eta jada bi ontziren aldea du Tiranek Meirarekiko. Bai, lehenengo lan horietan, lehenengo ziaboga hortan ja 6-7 segundo norbere alde izatea, asko izatea da, eta orain ikusi behar da, nik uste dute bi luzeak alderantzizkoa die, lehenengo hau Brankaz eta haizean aurka, olatu pixka badago baga batzuk haize olatua, eta orain beste mota bateko estropada da barrurako luze honetan, ez? Hor dituzue denborak, 5 minutu eta 13 segundo Tiranek, 5 eta 20 Meirak eta Zumaiak, 5 minutu eta 20 segundo Arkotek, eta kanpo aldean haizearen indarra 10 kilometro orduko. Hor dira Tiranekoak, azken estropadetan gozatzen.
ligari neurri hartuta, tamaina ondo hartuta, Tiranekoen helburua argia zen, mailari arazorik gabe altzela eustea, jakinik azken toki hori iaia arkoterena zela, gero playoffak saiestea, eta hori erraz lortu dute. Ineren batean, Meira saiatu zen Tiranekin bat egiten, baina ez diete horretarako aukerarik eman. Bai, Jonan, Meira aipatu duzu eta hemen txedagoa gure ondoan Lisandro Pérez. Buenas tardes, Lisandro. Hola, buenas tardes. Bueno, yo no sé, la cabeza de Meira, ¿dónde está? ¿En el playoff? ¿En la Concha? ¿Dónde está? No, más bien ahora está en el playoff. La Concha vamos a tratar de hacer lo mejor posible para no tener ese parón de 15 días, pero más bien la cabeza hoy en día está en el playoff. Y bueno, estos días, ¿qué intenciones tenéis? ¿Os marcháis? ¿Os quedáis? Creo que os marcháis, ¿no? Sí, el jueves, o sea, ahora nos marchamos, vendremos el martes para aquí y bueno, si nos clasificamos y hay un golpito de suerte y entramos ahí, pues nos quedaremos aquí, si no marcharemos a casa. Tienes la esperanza, evidentemente es lo último que se pierde, pero complicado, ¿no? Meterse en la bandera de la Concha. Sí, está un poco complicado, pero todos los años siempre da un factor sorpresa y cualquier barco tiene opción a dar la sorpresa. Bueno, y luego vamos a tener 4, si no me equivoco, 4 representantes gallegas ahí en la eliminatoria de la Concha. Las 2 que están fuera de la Liga San Miguel, ¿cómo las ves? Náutico de Vigo y Mecos. Bueno, las veo con aspiraciones estar ahí, está un poquito a nivel un poquito más bajo que nosotros, pero bueno, las aspiraciones las tienen y lograr para estar ahí van a estar a trabajarlo para estar ahí. Y por último, ¿el playoff se puede salvar? Yo pienso que sí, trataremos estas 2 semanas que faltan para estar en el playoff de mejorar y poner lo máximo empeño posible, tanto el club como todos los remeros, para estar ahí. Que haya suerte y a seguir trabajando. Gracias. Ia lau ontzi Tiranek Meirari alde handiak handiegiak gauza onerako. 10 segundora Meira, 11 segundora ere ibili da, Zumaia 12, Arkote 15. Meirako ontziragoaz. ¡Ahí la va! ¡Ahí la sigo! ¡Sigo! ¡Acabo! ¡Seguí! Ezin esango dugu gaur hola itxasuari dagokionez eta bare dagoenik, baina olatu garbirik ere ez, baserri, haize olatua gehiago, Zakar Xamarralde horretatik. Ikusten da, barrankasko lehenengo eta 3. luze horretan, horre pixka bate ura sartzeko arrisku pixka bat dago, horregatik ontzi guziak ikusten ditu horre irudietan Tiranekoa, palkatxoak aterra dira, pixka ziurtatzea, eta ontzia lehorre amaitzeko asmu horretan, ez? Haize olatua dago, bagak nik uste hartzeko ere oso zaila zikina dagola, baino haizean laguntza hori aprobetxatu nahian ontzi guzia, bigarren ziaboga hartzea, ez? 3. kaletik Tiran apurren bat hurbildu zaizkiune batean Meira eta Zumaia, baina hortxe jarraitzen du 11 segundoko aldearekin. Tiran eroso lehenengo tokian, bigarren tokirako lehian estu dabiltza Zumaia eta Meira. Zabala joan egintzaio era trainerua, denbora asko galtzen ari da Tiran. Bagatxo batek hartuta ondartza aldea bultza dio, ez? Eta Zumaiare arazoekin. Zumaiako aurrekoare 10 minutu eta 14 segundo Tiranek, 10 minutu eta 24 Zumaiak, segundo bat gehiago Meirak 10 minutu eta 25 segundo, eta Arkotek 10 minutu eta 30 segundo. Nola eraman dituen lau traineruak, Haize pixka bat dago, ez? Dut hemen boka honetan harrapatzen dut bultza egiten du barrura, irterako banderak ikusi besteik, ez? Neko zuzen daudela haizean eraginez, eta hori da, nik uste dut Tiran hori gertatu zaio, ez? Haizean indarra eta bagatxo batek hartu du, eta horre uste gabean ila trabeskatuta zeola ontzia eraman egin du, zeharka bultza egin du, ez? Hemen ikusiko dugu maniobra berriz ere, txitsian, baina hor asko urrunduta, zeharka eraman du trainerua, eta horren ondorioz, 9 segundora jarri dira Zumaia eta, baina berriz ere Tiran pixkana, 3. luzea hasi berritan, aldea areagotzen ari da, 11 segundora orain Zumaia, 12 Meira,